Lasai atea gara, bueno, nervioa bai batu de, baina salia onain deu, esan dute, bueno, hasieran lehenengo gindaztela, gero ja, bueno, isolatikan Tolosako eta jun india, baina, bueno, gu denba goztin buruak injun geha, eta bueltakon, ba, ikusi egon horazen panorama barrun, ba, bastante olatu zuela, eta bueltakon, ba, olatu batzuk hartu, eta aurrera jarraitu deu, eta bukaera arte, eta bixe, guztua, disfrutatuz. Ikusita gainera, itzulera zala, entrenatzeko denbora gutxiago dizuen zuela azken aldian, edo bintzat etxetik entrenatu behar dizuen zuela, ez den balorazio egiten duzu gorko estropa. Bai, horren beldurra gane gantzea, azken finen aste asko pasaitugu etxe barrun entrenatzen, eta itxason ez dugu aukera izan entrenatzeko eta olatekin, bueno, ba, hoxe, ba, entrenatzeko. Eta bai, baganeka meldurra. Datorren estropadara begira, zer horrezko txandan adituko zeate, hori zuen zuen antzuna? Bai, elburu hau izan, horrezko txandan sartzea eta, bueno, lortu dugu. Eta, a ber, gu berriz ajungo gaira aztea, mentalidade horrekin, eta a ber, ze pasatzen, bueno, ikusi dugu Donostiarrak behatzi segundu dola eta zizkigula eta horiok amairu dola. Zait, zazkizu bat segundu ian. Baina, bueno, kable hon bat tokatuz, ba, eo zer pasa daiteke orduan. Gogokin, bai, horrengo gogo egandako.